prest? Nahi duzunean. Honek ezin du honela jarraitu. Ekonomia oraindik modu linealean ulertzen dugu. Erauzi, produzitu, erabili eta bota egiten dugu. Baliabideak amaigabeak direla uste dugu. Baina ez dira. Eta ez dut ikusten jendeak hori ulertzen duenik. Bai administrazioak, bai enprese, bai herritarrek ere, pentsamoldea eta jardunbidea aldatu behar dituzte. Behar dituztela? Ta zuk? Asko kesatzen zara, baina ez duzu ezer egiten. Ara bestea. Horregatik lineala zirkular bihurtu behar da. Bizioiturak aldatu behar ditugu. Gauzak berrerabiliz. Ahal dugun guztia konponduz, berriz funtziona dezan. Irizpide jasangarriak betetzen ez dituzten ondasunak berrituz. Gure ingurunea gehiago zainduko duten beste batzuekin. Hondakinak baliatuz eta haiek baliabide bihurtuz beste prozesu industrial batzuetarako. Prebentzioa sustatuz eta berrikuntzaren aldeginez, sare industriala eta enplegua bultzatzeko. Zuk egiten duzuna zure gana itzultzen baita. Hau partida bat da, eta guztio jokatzen dugu. Zirkulua izteko, garaia da. Zirkularrean pentsatzeko garaia da. Circular Thinking, Euskadi, ekonomia zirkularrerantz.